Fredi, lehenengo puntue, hauxe. Trebinu ez da izango momentuz Araba. Espainia indarrez dabil betiko erara, indarrez eramanik dute gaztelara, baina ezin dut estaldu euskaldunak gara. Bigarrena orain, Fredi. Guztetan ez jakuna ez dugu entzuten. Etxean horrela zer, esan baitziguten, espainolek horretan, zeabildade duten, lasterraziko gara gogorrerantzuten. Dimitidu egin dozu. Orain artean estatuaren garezurrok zipitala, ta orain berriz auzipeturik, lapurrustelta zitala. Urteak gora ta lapurtzea, hain gendun gauza normala, jendeseak hoteletatik toalla daroan bezala, tentaziotik askea denak harria bota dezala. Nire tragedia hori izan da, eskura asko neukala. Eskura asko neukala. Gure alderdiak, Pepe maiteak, bizi ditune tristeak, sakatzak urdin amioturik, miken gustoko alpisteak, ustelkeria kasurik kasu, bete dira albisteak, ta nola ez du mesfidatuko, informatzen den gazteak. Batzuk tiroka ibili ziren, lortzeko herri aske bat, eta apurka argituz doa, zertan genbiltzan besteak, zertan genbiltzan besteak.